pentsatu eta txaten erantzun, zergatik zer gertatzen da edo zer gertatu beharra dago argiarekin guk objektuak ikusteko. Zeren hemen egin dezakegu beste galdera bat. Argia ikusten alda. Guk ikusten dugu objektu batek argia sortzen duela. Osea, objektuak argia sortzen duela ikus dezakegu. Objektu batek argia sortu egiten duela. Baina gero argia, argi izpia guk izpi bezala ez dugu ikusten. Eta guk ikusten ditugunak dira objektuak. Eta guk objektuak ikusi egiten ditugu. Orduan zergatik gain ikusten ditugu objektuak? Txatean erantzun ezazue. A ber, norbaitek egia esan da lehen eman dezute erantzuna. Galdera honen erantzuna lehen eman dezute. Guk zer behar dugu ikusteko begien bitartez objeto bat. Imaginatu hemen daukagula objeto bat. Hemen daukagu objeto hau eta objeto hau ikusi egiten dugu. Guk zer behar dugu objeto bat ikusteko. Oso ondo. Erantzun dezute objektuek argia xurgatu eta islatu egiten dutela. Argia lehendabizi behar duguna da argi iturria. Argia objektora iristen da. Eta objektua izan daiteke gardena. Aukera bada objektua gardena izatea. Beste aukera posible bat izan daiteke opako izatea. Eta tartekoa, transluzidoa izatea. Objeto bat gardena balin bada, argia pasa egiten da. Opakoa balin bada, islatu eta xurgatu. Eta transluzido balin bada, zati bat xurgatu egingo du, zati bat islatu egingo du, baina zati bat ere pasa egiten da. Zati bat pasa egiten da, zati bat xurgatu egiten du, horren transluzidoan dauzkagu biak, bi gardenetan gertatzen dena eta opakoetan gertatzen dena. Orduan, opakoetan, aipatu dezuten bezala, txatean, opakoetan, beste kolore bat tekin bitartez jarriko dizut, opakoetan gertatzen da islapena eta xurgapena. Eta gardenetan gertatzen da beste prozesu bat. Eta gardenetan gertatzen da errefrakzioa. Horan dauzkagu hiru prozesu gertatzen dela. Islapen bat gertatu egiten da, xurgapen bat gertatu egiten da, eta gero argi ere pasa egiten da, eta refrakzio gertatu egiten da. Objeto batzuk gardenak dialako, eta beste batzuk opakoak. Eta bi hauek transluzidoen barruan basartu egingo lirateke. Orduan, galderari bueltatuz, zergatik ikusten ditugu objektuak, argi iturria daukagulako. Lehendabizi, argi iturria daukagulako. Gero, islapena gertatzen delako. Bueno, islapena eta xurgapena gertatzen delako. Eta refrakziore gertatu daiteke. Baina refrakzioaren kasuan, pasa ingo litzateke. Importantena da, islapena. Horan, erantzun zuzena izango litzateke islapena eta xurgapena. Erantzun zuzenena izango litzateke islapena. Hau da, guk, zer da ikusten duguna? Guk ikusten dugu islatutakoa. Xurgatutakoa ez dugu ikusten. Xurgatutakoa xurgatu egiten dugu. Errefrakzioa, pasa egiten da, eta orduan, zergatik ikusten ditugu objektuak, eta erantzun bat
zehatza eta bakarra eman beharko bagenu, esango genuke, islatu egiten delako. Hau da, guk ikusten dugu islatutakoa. Islatutako argia. Xurgatzen dena, ez da islatzen. Errefrakzioa pasagiten da eta ezgia konturatzen. Horan, zergatik ikusten dugu argi iturri daukagulako. Argi iturri daukagulako. Islapena gertatzen delako. Eta gero badagoelako perzibitzen duen zerbait, kasu honetan begi bat. Eta begiak perzibitu egiten du argia. Horan behar argia sortu, islatu, perzibitu. Hiru prozesu hauek eman behar dira argia, guk, bueno, hiru prozesu hauek eman behar dira objektuak ikusteko. Askotan ikasleek pentsatzen dute begitikan ateratzen dela argia, islatu eta berriz iristen dela begira, ez. Argia, bombilla baten, fluorescente baten, eguzkian sortu egiten da, eta gero objektuetan islatu egiten da. Bale?